Bueno, nik ekarriet neko eta bertan daren lehiaketak eta sorteok eta bertan parte hartzeko, baita etorri die adogikok, no konpresa uptakok, eta ikine zerbait ikusiko dugu, edo informazioa emango digute, eta gehien bat ondo pasatzea etorriko beha. Adibidez, nire kasun, nahiko borrokalari tokatu zaigun txakurre, oso ondo etortzen zaigu txakur gehiokin egotea, bai txakurre beha ohitzeko, baita zuzentzeko gaizkite honen, duela 2 minutu bezala atakatu indiola txakur batea, hor zuzendu indegu, eta baita beste jabekin hitzaiteko, ze arazo azken txakurre, ze muz, edo ze esperientzik dazkeun, noa jun mendia, ORK, Adibidez, lehen urten 9. urte urruna zanen, junginen Euskalden daun parke batea, frisbeen erakustaldi bat zeola, eta aurten dazkeu bakarrikan lehiaketa batzuk, egualdi gaina ez duke launduko beste aktibidade egiten, eta lehiaketa dau katun argazkikin, txakur jatorrena, habilidosoena, bioi, bai neskai eta bai nahi asko gustatzen zaizkigu animalik, da erabakien duen txakur bat hartzea, haitu ginen behidatzen, zer hartu, zerrez, haber bizi eman genezaken edo ez, nahiz eta euki txakur bat denbo euki barrakeu, atatzeko ez, bakar kalea, mendia, jolastu, edukatu, mila gauza, azkenen aurkitu gendunen momentue, hartu egin duen txakur bat.